Beste kezka handi bat herritarrentzat errauste planta probaldi fasean da, laizten jarriko da martxan, eta orain zer hori da galdera? Orain zer, zaila erantzuten, hola bote prontoan. Nik adierazi dezakedana da, herritarrek duten kezka konpartitzen degula, geure egiten degula kezka hori, eta kezka horregatik, deitu degula ostiraleko manifestazioa, kezka horrengatik egin degula SOS dei bat Gipuzkoarrei, nik personalki, Gipuzkoako alkate guztiek igorri diet gutun bat nolabaite, eskatuz alderdi eta itxikeria politikoetik atera eta herritarren ongizatea eta osasuna oinarri eztabaida bestelako parametro batzuetan kokatu eta gaiaz hitz egitea euren udalbatzarretan edo beraiek egokien ikusten duten tokietan, ez genukelako nahi atakatzaile honetan edo fase berri honetan usurbildarrak nolabaite bakarrik ustea, eta horregatik egin dugu laguntza dei bat. Esan behar da, Usurbilgo udalak daukala hiri hondakinak kudeatzeko plana, Usurbil 00 izenekoa, eta plan horren ondorioz, momentu honetan Usurbilen sortzen den hondakin guztien 80% gaika biltzen ari gehala, eta ondorioz, inposatu zaigun errauste plantara Usurbildik joango den errefus kopurua oso txikia izango dela, eta uste dugu guk behintzat gure aldetik bide horretan sakondu, beste aukerarik ez daukagula, eta nik dei bat egin nahi diet ere Gipuzkoarrei bide horretan sakondu dezaten. Ni uste guk erakutsi dugu, duela 10 urte herritarrok ohitura aldaketa txiki bat egin genuen, eta ohitura aldaketa txiki horrek ze emaitza handiak lortu ditun, bakoitzak ikusiko du zein den biltzeko modu eraginkorrena, ez dauka zertan Usurbilgo eredua izan behar, gure ereduak funtzionatu du, eta gainera eredu da Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo, horregatik deitzen gaituzte hainbat tokietatik gure ereduaren berri emateko eta esplikatzera, baina dei egiten diet hortan sakontzera, baina egia da, kuriosoa da, egun hauetan, Madrilen egiten ari diren klima aldaketari aurre egiteko goi bilera hori dela eta zenbat mezu, zenbat irudi, zenbat diskurtso hutsal, benetan entzuten ari garen, ardura instituzionalak dituztenen aldetik, atzo Eneko Goia Madrilen egon zen eta auzolotxa sentitu nun, benetan klima aldaketari aurre egiteko Donostiatik planteatzen dituzten neurriak zeintzu diren ikusita, porque neurri eraginkorrena izango litzateke erraustegia martxan jarri dute, itzaltzea, ez? Azkenean erraustegia izango delako, CO2 gehien isuriko, Gipuzkoan CO2 gehien isuriko duen enpresetako bat, ez? Eta justu noiz jartzen dute martxan, noiz eta Europako Parlamentuak larrialdi klimatikoa deklaratu zuen egun berean, ez? Eta esatezut hemen, zertan ari gea. Niretzako gaur egun entzuten ari garen mezuak dira kosmetiko hutsa, mozorro berde bat, Gipuzkoan benetan ez dagolako politika eraginkorrik errauste planta martxan dagoen bitartean, benetan klima aldaketari aurre egiteko, ez? Eta ez bakarrik ez nauk eskatzen ingurumenak klima aldaketari nola eragingo dion erraustegiak eragingo diolako, noskik eskatzen gaitu osasunak nola eragingo gaitun errauste plantak, errausketak jarduera bezala herritarron osasunean, ez? Entzun, ikusi, irakurri izan ditu oso aldizkari eta azterketa zientifikoetan, benetan badagoela eragin bat eta badagoela lotura bat errausketa eta osasunaren arten, eta horrek kezkatzen gaitu, ez? Iruditzen zait izugarrizko arduragabekeria, nahiz eta agian batzuk sinesgarritasunik eman nahi ez izan azterketa horiei eta ondorio horiei,
baina ja arrisku hutsak prebentzio moduan, eta osasunaz ari garelarik iruditzen zaigu nahikoa arrazoi beharko lukeela hori ez pizteko, ez? Eta zentzu hortan izugarrizko arduragabekeria iruditzen zait Gipuzkoako agintari eta alderdi politiko batzuk errauste plantarekin egiten ari direna. Gainera, alternatibak egon badaudenean, Usurbildarrok erakutsi dugun bezala, eta zorionez Usurbildarrok ez ezik Gipuzko arrasko hainbat herrik erakutsi duten bezala, ez? Bueno, eta usain txarrez aigea, eta horrek ere badu beste alde bat Usurbilen, ez? Kezka ere badago Uzin, Luzuriaga bezalako enpresekin, eta honen harira, Anerreka ingurumen elkarteak idatzi bat argitaratu zuen noguan azaro hasieran, pasarte bat irakurriko dizut. Aspalditik eta askotan salatu dugu PM2,5 kutsatzailearen jatorri horietako bat Uzin enpresatik ateratzen diren kontrolgabeko keak direla. Astero salatzen ari gara itxi gabeko teilatutik inongo tratamendu eta kontroli gabe ateratzen diren fundizio keak. Naiz eta 2018an, udalak emandako obra baimenean ezarri isurketa gune hori itxi behar zela, gaur egun aginduaren kontra itxi gabe jarraitzen du. Hau hala da? Bueno, hor, teilatuaren kontu horretan, udalak jarritako baldintza bazan, baldin eta bete beharreko baldintza baldin bazan, ez? Alegia, ni gai hauetan ez naiz aditua, gauza diren bezala, baino noski ari naiz gai honen jarraipena egiten, eta Uzineko arduradunekin nagusiki gertatu zen sutearen ondotik hainbat hartu eman izan ditut, ez? Bueno, beraiek esaten dutena da, enpresa horretan badagoela jarduera horrek eragiten duela leherketa arrisku bat. Eta beraz, leherketa arriskua dagoen momentuan teilatuak ezin duela itxita egon behar. Guk hori alrela den edo ez den jakiteko, alegia, ez? Udalak ez ditu bere aldetik baliabidea jakiteko benetan hori horrela den edo ez den, konsulta egin izan diegu gai horretan adituak direnentzat, eta beraiek esan ziguten enpresak CEDAX izeneko ziurtagiri bat balima dauka, alegia arrisku hori dagoela ziurtatzen balima du, teilatu hori irikita egon behar duela. Eta momentu honetan gai horretan ari gea lantzen, ea horrela izan behar duen edo ez. Baina, era beren, enpresak garbi dago Uzinek eta beste herri honetan egon daitezken beste enpresa kutsatzaileek neurriak hartu behar dituzte, ke isuriak murrizteko, kutsadura murrizteko, eta ni uste dut borondate hori izan ezean, nire ustez pareta baten kontra aritzea litzateke, ez? Eta borondate falta sumatzen duzu? Ez, baina ez dirari nahiko genuken erritmoak. Gauza diren bezala nik ikusten dut, enpresak egin ditula hainbat, hartu ditula hainbat neurri nolabaite bere instalazioak modernizatzeko, eta nolabaite kei xuri horiek edo kutsadura murrizteko, baina garbi dago ez dela nahikoa. Guk maiatzan egin genuen Kataluniako Unibertsitate Politeknikoko arduradunak ekarri genituen Usurbilea, noski ere kezkatzen gaitulako arnasten dugun airearen kalidadea zein den, ez? Eta neurketa horrekin neurtu nahi izan genuena izan zen zer konposatuk sortzen duten usaia. Eta konposatu horiek ea osasunarentzako kaltegarriak izan daitezken edo ez, kezkatzen gaitulako ez soilik arnasten dugun keak, baizik eta ke horretan egon daitezken konposatu horiek gainera herritarren osasunarentzat kaltegarriak diren edo ez. Hor neurketa batzuk egin ziren, 4-5 egunetan zehar, eta egia da neurketa horiek eman zutena izan zen legearen barruan dago.
Edonola ere ez dugu horretan geratu nahi eta proposatu zizkiguten ikerketa lerro berrik eta horietan sakontzen ari gea, elkarlanean ari gea Kataluniako Unibertsitate Politeknikoko arduradunekin, esan bezala neurketa berri gehiago egiteko. Baina netzako guzti honetan badago ideia bat, eta da, edo enpresa, administrazioa eta herritarren artean kolaborazioa lortzen dugu. Benetan, transizio energetiko horren norabidean urratsak egiteko, edo soilik presiotik nekez lortuko ditugu bide edo neurri eraginkorrak. Eta beraz, udalgobernu honen asmoa bada, borondate horiek lortzea, borondate horiek jostea, eta ahal baldin bada eskutik aritzea eta elkarlanean eta koordinaziopean aritzea. Hoi esan behar dut ere, katalanak etorri zirenean, Ucini egin geniola, proposamen zehatz bat, eta esan genio nahi badezu azterketa hau aurkezten dizuegu, eta hemendik aurrera hartu beharreko neurrietan lagundu. Beraiek beti ukatzen dute, herrian dagoen tarteka sortzen den usainaren eragileak direnik, eta beraz proposamen zehatz egin genien. Zuek hain garbi badiozue, zuek etzaztela horren eragilea, utzi frogatzen. Utzi zuen enpresara sartzen, utzi tximiniatik muestrak hartzen, eta benetan demostratu ahal izango dugun uzin den edo ez den. Eta uzin baldin bada ikusi beharko da beraz, zen neurri hartu ditzazkegun, horiek gutxitzeko benetan zuen aldetik bileran azaldu izan diaten borondate hori baldin badago. Eta beraz, proposamen zehatza egin genion Ucini uzteko enpresan sartzen eta neurketa horiek egiten. Ucinen bestela beste enpresa batzuetan. Eta erantzuna? Erantzunik gabe jarraitzen dugu. Erantzunik gabe. Orduan, hor dago. Guk egin dugu, eta borratik diot, beraiek diote borondatea badutela, horrela adierazi diate, azken urteetan, ezin dugu ukatu ez nahiko genuken erritmoan, baina instalazioak berritzeko inbertsioak egin dituztela, ez dira nahikoak, egiten jarraitu behar dute, eta benetan usurbili adierazi nahi badiote, borondatea badutela isuria gutxitzeko neurriak hartu behar dituzte. Eta guk elkarlana proposatu diegu, katalanak ekarri ditugu, prest daude usurbien jarraitzeko, udal hau bere kompetentzia, porque askotan astutze zaigu ingurumen kompetentzia Eusko Jaurlaritzarena dela, udalak ez duela hor inolako kompetentziarik, baina hala eta guztiz ere lehen esan dago kezka horretatik abiatuta, udalak bere kabuz, ari da halako ikerketa lerroak egiten, bat jakiteko zein den egoera, egoera horri aurre hartu behar badiogu, zen neurri hartu behar diren, jakiteko baino jakinda, hori ez dela udalaren eskumena, eta enpresak edo hemen sartzen ditugu, bide honetan sartzen ditugu, edo bestela nekez egin dezakegu aurrera. Eta horregatik azpimarratu nahi dut, elkarlanaren eta kolaborazioaren bidea eta denen borondateak jostearen beharra. Hor kontua, 2007an bazeudela olako kexuak, ke hausaia, eta luzatzen nahi dela denboran arazo hau, ez? Bai, nik esan dizut, ez dute ukatzen guregatik balitz eta gure eskutan balitz, ez dizut esango arazoarekin bukatuta eukiko arazoa bukatuta egongo litzatekeela, baina benetan uste dut, udal honek egin dezakeena egiten ari garela, arlo honetan. Batzuentzako agian, ez behar beste, nik ez dut ukatuko, eta ni uste dut ona dela herriaren aldetik presio hori ere egotea, udalak lo ez hartzeko, eta lo ez hartzeko esateko modu bada ez, eta hori egon behar du, baina ere bai, bereiztuz udalak ere zein dezaken, eta besteek, Jaurlaritzak kasu horretan, eta enpresak zer egin behar duten, eta gure eskutan dagoena egiten ari gera, eta esan dudan bezala niretzako borondate hori jostea ezinbestekoa da, eta guk enpresarekin irikita daukagun interlokuzio hori,
Baina ez soilik uzinekin uste dut ere badaudela beste enpresa batzuk ere herri honetan eta interlokuzio horiek ireki beharko ditugu, beste enpresekin ere, esan bezala denek neurriak hartu ditzagun benetan transizio energetiko bat, transizio ekologiko bat ireki nahi badugu, ez? Eta enpresak hor eragile aktibo izan behar dute bide horretan.